Guztioi eta ongi etorri Eusko Ikaskuntzaren mahai inguru berri batera. Hemen, Radio Vitorian. Aldez aurretik, barkamen askatu behar dizuet, bai da nabaria ez dala euskara nire eguneroko tresna lanian, bai hitz egiteko orduan, baina ez lan tresna, eta hori nabaritzen da. Baina gaurkoan euskara egingo dugu, gai honen inguruan jokoak eta jolasak. Bi gonbidatu ditugu Radio Vitoriako estudioetan, baten zain gaude, Alfredo López de Sosogaren zain, baina bestea gurekin dugu. Joseba Etxebeste. Joseba Euskal Herriko Unibertsitateko Gorputz eta Kirol Hezkuntza Saileko irakaslea dugu. Joseba Etxebeste, Gabon. En kasu hontan, Euskal Herriko Unibertsitateko Gorputz eta Kirol Hezkuntza Saileko irakaslea hemen Gasteizen. Bai, hemen Gasteizen, mentxe gertu. Fakultatea Gasteizen bakarri bat dago? Bai, fakultate bakarra dugu Euskal UPV-an, EHU-en, baina duitugu ere magisteritzako eskolak eta baita dauzko baino gehiago. Hala ere, soin hizkuntzakoa ere Gasteizen dago. Gasteizen dugu, aspalditik gainera, eta zeu bertan irakaslea zara. Baina jokoak eta jolasak horren inguruan itzeingo dugu, hala ere, IBEF-en, Gorputz eta Kirol Hezkuntza Saileko irakaslea zenez, ze ikasgaiak ematen dituzu? Nik neuk ematen dut, nagusiki eman dut joko eta jolasaren praktika eta teoria urte askotan, eta orain ematen dut irakaskuntza eta zentzu batean joko eta jolasaren aplikazioak eskolan. Beraz, jokoak eta jolasak ikasgai bat da IBEF-en? Bai, dude gabe, beste kasu batzutan, beste arlo batzu dituzte, gure arlo zientifikoan, guk ikasten dugu joko eta jolasak gizarte eraiki gisa. Batzuk artea ikasten dute edo arkitekturak, gu jokoak eta jolasak hori da, zentzu batean gizona mugimenduan edo ze mugimendu mota zentzu orokorrean, mugimendu tekniko gisa, mosek deiten zena teknika korporalak. Eta arlo hori da gurea eta hori ikasten dugu. Gauza ezberdinak dira, beraz, joko bat eta jolas bat. Dudik gabe, izkerak adierazten duen berezitasuna, baita ere jardueran nabaritzen da. Orduan ezin dugu joko batek duen ikuskera normalki Joseba zuek azion bezala bata ala bestea. Zu ara ni, nor den gehiago hor dago jokoa. Eta jolasen aldiz ez da bata edo bestea, bata ala bestea, baizik eta bata eta bestea. Orduan jolasean biok gaude elkarrekin normalenean ondo pasatzeko ideiarekin. Bestea, jokoa baizik irabaztearen ideia du. Nik euskara ikasi nuenean esan ziaten, jokatu futbolariek jokatzen dute, jolastu aurrekumek jolasten dute. Oso ikuskera arrunta da hori, baina prinsipioz ulertu behar dugu jokoa jokatzen dugula diogu, zerbait dago jokoan. Ohorea, etxearen ohorea, horrek dakar dirua eta beste arlo batzuk, eta jolasten gara, eta orduan gu gara jolasten garenok, ez dugu zer jokoan. Normalki, gizarteak ere, banaketa hori egin du, zentzu batean aurrek joko eta jolasek ez dute edukien, helduen garrantzia, eta orduan beti baztertu egiten da. Kasu honetan, badago gurekin, Alfredo López de Sosoaga, esango jogu sartzeko, zuzenian bai gaude, momentu honetan, farsa egiten du Alfredok, eta badakizue, arropa pilo batekin, Gasteizko hotzarekin, eta are gehiago, igande honetan gaua denian. Eta Alfredo López de Sosoaga zer den, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleen Unibertsitate Eskolako irakaslea dugu. Esertzen da, eta beraz,
Alfredo hasiko era. Gabon, Alfredo. Bai, gabon. Zeren inguruan hitz egin dugu orain arte, zeintzu diren jokoak eta jolasen arteko ezberdintasunak. Zer den gauza bat eta zer den bestia. Hori baino ez. Eta hasi baino lehen esaten zidan Josebak, zuek ikerlariak zaretela. Zer ikertzen ari zarete? Jolasa bera, ez? Eta jolasa batez ere eta jokoa hezkuntzan, hori da nire arloa. Baita ere bagara hezitzaileak, ez? Eskola batean klaseak eta eskolak ematen ditugu, baina badago beste arlo bat baita ere ukitu beharko duguna eta da ikertzea, ez? Ikertzea. Zertarako ikertu? Gehiago jakiteko, ez? Da pizkat jakintzaren arloan pizkat ondar bat gehiago jartzeko. Badakizue, kazetari baten aurrean zaudete eta kazetari bati, nik uste dute dozini, esaten digutenian, ikertzen ari gara ez dakiz zer matematiketan, edo ikertzen ari gara ez dakiz zer ingurunen. Orduan ulertzen dugu, baina jokoak eta jolasak ikertzea gehiago kostatzen zaigu hori ulertzea, eta zertako ikertu, ez da? Jokoak eta jolasak gizartearen proiektuak dira, zentzu batean gizarteak eraikitzen duen zerbait. Kulturaren zati bat, batzutan? Kulturaren zati bat, kultura garatzeko modu bat, eta kulturaren baita ere kultura osoa. Zentzu batean, jokoak eta jolasak zer dute nagusiki gizartearen ispilua dira. Gizarte bat modu batean jokatu edo jolastu egiten da, gizarte hori horrela delako. Orduan, esango nizuke, guk euskaldunok jokatu eta jolasten dugu, normalki etxea dugulako zentregunea, gure kultura etxea da, eta jokatu zen dugu beste etxeen kontra. Eta jolasten gara etxekoekin. Eta modu horretan ulertzen dugu gizartea, eta txikitandik hasten gara ulertzen nolakoa garen, eta zer dugun guretzat zerren importantea. Bale, txorro morro piko taioke, gogoratzen duzue joku ura, aipolita zan eta erabiltzen ari naiz lehen aldia, normalean hau heldua garenean ez dugulako txorro morro piko taioken jolasten. Bai ordez, aurrak garenean. Hori jolasa da. Eta eskupilota? Jokoa? Jokoa, dudik gabe. Jokoa. Ikusazu edo txorro morro taioke, txorro morro ez dago irabazlerik. Jolasean zertan datza, salto egitea, astoaren egitea. Baina erortzen zarenean jarri behar zara zeu, ez? Baina hori ez da irabaztea. Hori da joko jolasean jarraitzea. Jolasean jarraitzea. Pelotan aldiz, 22 tanto izterakoan horrek irabazten du, eta joko maitzen da. Txorro morroan ez da amaitzen da eurek nahi duten einean. Hor dago ezberdintasun nagusia. Zentzu batean maitasuna, lagun arteko harremanak ez da inoiz bukatzen. Baina negozioak, kanpokoekin egin dago negozioak momentu batean bukatzen da, salmenta egiterakoan. Hori da pelota. Nork irabazten du, lehia hortan. Eta jolasaldiz, harremanak, etxekoa, gure kuadrilla, lagun arteko kuadrilla. Beti poteatzen. Poteoak noiz bukatzen dira, ordua etortzen denean, edo... Batzutan ez da hori. Eta, Alfredo, umeak noiz hasi behar du jokatzen? Esan nahi dut, hau, ez dakit eztabaida dagoen, edo ez dagoen eztabaida hau. Noiz umeak jolasten du, hori argita garbi dago, baina noiz hasi behar du jokatzen, leian, noiz hasi behar du? Nik aldez horretik izango nuke, jolastu eta jokatu beharko dugula bizitza osoan. Ematen du, heldua garenean, galtzen dugula jolasaren plazerra, ez? Eta batez ere jokatzen dugu, ez? Leian. Eta nik uste baita ere heldu beharko diogula berriro jolasari, ez? Hori azteko. Eta gero leia kontua eta... Zenbat urteekin adibidez leian hastia futbolean? Nik uste zera... Eztabaida dau, ez? Bai. Instituzioen eta federazioen artean...
Nik uste niri iritzea da, jakin eta nik uste hori dela hezkuntzarako baliabidea. Baina nik uste gaur egun ez dela ematen, ez da ezitzailea, da eskola kirola, ez? Eta orduan ez da ematen. Baina aldiz, zergatik ikuspuntu pedagogikorik ez da olako. Orduan ikusten dugu guraso bezala, larun batero zer gertatzen denez. Kirola izan daiteke oso tresna baliagarria ezitzeko, baina gaur egun nik behintzat ikusten dudanez ez da hori. Zer da? Bueno, horre sartzen da, horre handitan sartzen gara, ez? Eta zer da, lehiakortasuna. Lehiakortasun hori behar bada hobe izan da lehiakorkeria, ez? Nik hori tasun hori ez dut ikusten. Eta batez ere, hor dago presioa, ez duzu ikusten ez 7, 8 urtekin, ez 14, 15ekin? Nik uste gurasoen errua dela, islatzen garela. Errua ez du, nik izango nuke zentzu batean proiektu pedagogikoak daudela. Eta Alfredok definitzen du proiektu pedagogiko bat bere hitzetan, argi dago. Horrek, pedagogia guztiak dute aldekoak eta kontrakoak. Ez dago egirik. Hezkuntza eskola katoliko baten hezkuntza ez du zergatik eskola publiko batekin bat etorri behar, arlo guztitan behintzat. Eta kirolean berdin pasatzen da. Norbaitek izan dezake oso idea ongarri gisa kirola hastea edo lehia edo jokoa hastea 5 urtetan, eta batek pensatzea jokoa ez dela inoiz bere bizitzen egin behar. Baina orain astu maizoa zaretela eta klasean zaudetela, zuen iritzia eskatzen baitut. Iritzia dudigabe nik uste dut pertsonalki jokoak eta jolasak beharrezkoak direla. Gure gizarteak orekatu egin baitu lehia eta jolasa. Eta gure gizartearen onura hori, oreka hori mantentzea egokia deritzot. Zergatik deritzot hori egokia dela? Baina gaur egungo gizartea ez delako horrelakoa. Zentzu batean gaur egungo gizarteak bultzatu egin du jokoa modu nagusi batean, eta jolasa baztertu egin dugu, zentzu batean gure esan eskutzen dugun bezala orientamentuak eta beloketa egiteko. Baina bainetan mamia jokoan sartu. Itxeiten ari naiz larumetako kontu hori buruz. Bai eskupilotan, bai futbolean, esan nahi dut, badakizu, kirol erakundea daudela, edo futbol taldeak, edo ikastolak eskupilotarekin, eta, larumatetan, leian, ari direla. Egia da, ume horiek, leian aritu baino lehen, eta leia eta gero, jolastu egiten dutela beraien artean. Baina partidua dagoen bitartean, kontua da, irabaztea. Baina euren gurasoak hori hautatu dute. Nor naiz ni esateko guraso bati ez duela hori egin behar. Zuk egingo zenuke, aita bezala? Nik ez dut egin, arlo batzutan bai, eta batzutan ez. Nire semeak darama txikiak urteak igeliketa egiten. Leian eta txapelketa zentzu batean kirol mekaniko batean. Eta nik neu ere igileari ezen du naiz. Noski, arauak errespetatuz, eta baina kontua da irabaztea ere bai. Bai, irabaztea, ondo irabaztea, esan nahi dut, arauak errespetatuz, arerioa errespetatuz. Bai, gizartearen balorea da. Gizarte honek irabaztean datza euren balorea nagusiena. Nola ez du guk joko jasetan hori bultzatuko? Ez doka zentzondik. Baina, esatea ez dela ezigarria edo dela ezigarria era borobil batetan da debatea ukatzea. Debatea da irakasle gisa eta guraso gisak plantatu behar dugula guk geu zer nahi dugu gure semeengan. Eta politikoek euren gizartean zebaloriak bultzatzen dituzten. Hor duzu adibidez, Gipuzkoa eta Nafarroa Araban politikan, kirol politikan dauden ezberdintasunak. Adibidez? Gipuzkoan dute multikirol proiektu bat, nun ez dago federazioaren esku sartzerik. Eta Nafarroan aldiz, ematen da federazio hori indar nagusia, eta horrek hartzen du, lehiak. Askoz, lehenago hartzen dira Nafarroan, Gipuzkoan baino. Hor egiten du, pelotari askok, edo nork Gipuzkoarrak pelotarien alde daudela, apuntatzen dira Nafarreko federazioan. Eta Osasuna eta Realaren artean ere gertatzen da hori?
Osasunak lehenago arditzake umeak bai, lehian aritzeko. Claro. Erreala baino. Dudik gabe. Bueno, Real Antiguoko, ala beste futbol talde batzu. Antiguoko, eta bueno, nire ustez, eta hori kanpotik diot, badaukat entzat berri batzu, baina arazo nagusirena futbola da, dudik ez izan. Eta Gipuzkoan nagusiki ez diotelako hori egiten duzten. Baina hori da politika bat, eta politikariek hori egin behar dute. Euren ideia, euren proiektuak mai gainean pasaratu. Egongo zara ados edo ez. Eta hori, ados zaude? Nik uste debatea ez dagoela bere tokian ipiniko. Ni duitzen zait, gizarteak asko libreagoa izan behar duela. Nik uste arazoa ez dagoela... Umeak, aitak, alamak hautatu. Hautatu jakiten, eren ze ondoriak dituen. Alfredo. Eta hogeita ere, arazoa da, eskolak, zuen hizkuntzako eskolak ez dutela benetan proiektu pedagogiko refleksio bat eramaten. Jarraitzen dute, zentzu batean kirola egiten. Eta horren kortra bai eta gola. Eskola batek behar du proiektu bat eta gizartekotze prozesu bat eta jakitea zertarako baldu duten gauzak. Baina ez duzu EIBF esaten, baizik eta edozein ikastola. Eskola bai, eskola. Fakultateak ere, baina printzipioz eskolak. Hori da nire ustez kezka. Nik, guraso bezala esango nuke, ez garela konturatzen, aurra, libre moduan jokatu beharko duela, ez? Aurrak, eta orduan beti esaten diogu zer egin behar duen, hori hasteko, ez? Eta konturatu beharko genuke, badidez egin zen lankide batzuk egin zuten ikerketa baten ondorioa zen, errealean Gipuzkoan 3.000-tik aurra hartuta bakarrik batek jokatzen duela errealean, ez? Eta orduan gainontzeko guztiak ez du jokatzen errealean, eta ez dira iritsiko, orduan, nik uste beste ikuspuntua ere guraso bezala aldatu beharko dugula. Jokoa, jolasa. Eta, haber nondik eramaten duzuen ikerketa hau. Itzain dugu zeintzu diren ezberdintasunak bat eta besteren artean, nik ere, mai gainean jarri dizuet eztabaida hori, dagoen eztabaida hori, hainbat komunitatetan behintzat, eta honez gain zertarako balio du zuek egindako ikerketa. Ze aplikazioa dauka? Dudik gabe, lehendabizi laguntzen gaitu ezagutzea nolakoak garen. Modu joazten dugun einean, ikusten dugu zer nolako gizartea duguen. Esan dugun moduan, tradizioan, jokoa eta jolasen artean oreka bat zegoen, zen lehia eta zentzu batean irabaztearen plazerra eta elkarbanatzearen plazerra orekatuta agertzen zen, gaurko gizartea ez da horrela agertzen, dago indar nagusiago lehian, hori evidentea da, ez dago asko ikusi behar. Baina giza harremanak ere bai, ez? Dudik gabe, giza harremanak modu berean aldatzen dihoazte. Eta joko jolasek adierazten dute hori, zentzu batean orain gehiago eta gehiago nagusiki jokoak bakarkakoak dira. Zer nahi du bakarkakoak? Adibidez, karrerak, atletismoko karrerak, egitako karrerak, nun agertzen da bakoitza bere pasilloan, bere kalean, egin dezaken nahi duen, dezaken azkarren, hori gurutzatu. Printzipio hau, tradizioan, aur tradizioan ez da agertzen. Beti taldean? Beti taldegoa, beda bat abestean, azkenekoa, azkeneko egiten dena, eta gizer, ez? Eta haiten ginen dena ekarrekin karregan. Eta banakako kirolek hartzen dute indarra, Bai, dudik gabe. Ikusazu adibidez, bideojokoak. Bideojokoa joko motor bat da. Dudik gabe oso teknologia handiko joko motor bat. Ikusazu adibidez, saltzen diguten fitness eta kontu horiek ordenagailuen bitartez, azkenean hori gimnasia utza bada, bakarkako gimnasia bat. Eta zaudenean marzianoak hiltzen, zuk keinu motor bat da. Ez da konzeptuko arazo bat, baizik eta motorki egiten den zerbait. Horren garapenak adierazten du zer nolako harremanak antolatzen ari garen. Gehiago nahi dugu bakarrik egotea zentzu batean besteekin egotea baino. Txorro morroka, kontatzen zenun lengoko esenplua, ezinezko dugu bakarrik jokatzea, eta horren gaioan ez darez. Hori fizikoki egin behar dugu. Kasuntan, gomendatzen dute lagui.
esaten dutelako ariketa fisikoa egiten duzula, ez Game Boyrekin bezala bakarri mugitzen dituzula atzak, ez? Baina guirekin gorputza mugitzen duzu. Eta batzutan familian, edo lagunegin. Bai, behatzen nahi gorputzan zati bat dira. Bai, dago gasto energetiko gehiago. Bai, horrek ez du esan nahi naturez aldatu. Hori ez da kirola. Bueno, kirola... Telebistaren aurrean jartzia eta pensatzia zure aurrean duzun. Telebista hori dala tenis jokalari bat eta zu jokatzen ari zarela bere kontra. Bueno, arazo da, kirola definitzea suposatuko lukela beste baldintza batzuk, baina gaitzen baduzu egoera motor bat baldin bada, bai, egoera motor bat da. Kirola bezala. Baina kirola izateko behar dugu federazio bat. Eta zentzu batean... Agian egiten dute, gui kirol federazioa. Ez da hain erraroa. Oain duzu interneten daukazu txapelketa mordo bat, diela jokukoak, futbol player eta UEFA-ko futbol player egiten duten mejor jugador dezakizera, eta gero dago txapelketa bat han ere, osea, hori, eta irabazten duenak irabazten du premio garanta, osea, hori ere kiro bat bihurtu daiteke, ez da oso arrara izango. Ikusazu adibidez, teknologia handiko kirola daudela, adibidez, formula bateko karrerak. Kriston teknologia. Han dauden kotxeak, han dauden jendea, bakarrik tipo batek gidatzeko. Eta gidatzea bai da, keinu motorra. Baina kotxea izugarrizko teknologia dauka. Eziketa fisikoan, aldiz, orain dela 3 urte egin genuen ikerketatxo bat, 8 maisu maestregin lehen hezkuntzan 3 ikastolatan, eta han ikusi da iaia ekintza gehienak direla soziomotorrak, hau da besteekin egiten direnak, eta orduan nagusiki ezagizak gizarteak bultzatuko duen joera hori, ez, bakarkako joera hori, baina eziketa fisikoak behintzat ikerketatzo edo dia bakarrik hori 8 maisu maestrenak, baina asko aldatu da, eziketa fisikoko ikasgaia eskola eta eskoletan azkenengo 30 urtetan gu eskolan geundenetik. Nik uste ez. Jarraitzen dute potroarekin. Orain dela 30 urte, baina ez, baina nik uste azkenengo 10 urtetan ez dela asko zera. Ikasten da edo zer egiten da eziketa fisikoko ikasgaian. Lehen hezkuntzan. Lehen hezkuntzan kontuan izan hartu genula, ikasturte bateko jardun ez guztiak, baina jardun pila bat, ez, eta izan dira 1000 eta iaia 300 jolas, joko eta oroar ekintza motoriak, ez. Hortan gehiena da ekintza motoria, eta hortan sartzen da kirolak, jolasak, jokoak. Beti ere ekintza motorearen barruan. Gero badago euniko tiki bat jolas simbolikoetan. Adibidez, jolas horiek lotura handia dute gorputza adierazpenarekin. Baina gehiena ematen dena da arlo motorea. Baina nire garaian behintzat potroan zegoen, eta zu salto egin behar zenun. Eta segun eta nola egiten zenun salto, irakaslea jartzen zuen 3, 7, ala 9 nota bat. Hori duei aldatu. Ez da aldatu? Nik uste, lehen hezkuntzan, lehen hezkuntzan, nik uste da behaketa, etengabeko behaketa. Eta ez dira egiten zera... Bigarren hezkuntzan. Beste froga bat. 1000 metro. Eta gainditzeko egin behar duzue, ez dakiz ze denbora baino gutxiago. Bestela, kate. Horrelakoak daude. Horrelakoak jarraitzen dute. Horrela esan da izan hezkuntza guzti horrela denik. Zentzu batean, zerbait aldatu balin bada, gure aurgaretik gaur egunera, dudigabe da irakaslearen formazioa. Irakasleak du formazio sendoago bat, badaki aurrari buruz, badaki jarduerei buruz, gure garaian zeuden, nik esan duen, ez du izango faranjekoak zirenik, baina antzekoak.
militar retiratuak, dun normalki importantena ziren mogimentuak egiten jakitea, eta gauz bat gainditzen egitea, zu diozun bezala potroa saltatzea, edo beste antzeko jarduerak. Gaur egungo profesionalek kontutan daukate gizar eduki barko duketen, gutxo gara egiten dute, eskolaren proiektua, eskolak ze proiektua daukan, eta horren arabera euliek hizkuntzak proiektu horretan barrean txertatu egin behar da, eta aldi berean aurrek duten arazoak eulen eskoletan hobetu nahi dituzte, behintzat aldatu, ez? Eta bai dago jarrera pedagogiko handi bat. Doandikan tresna falta zizkigu pizkatori. Nire garaian ez gaindituak zeuden, gimnasian, deitzen zen hartan, baina ez nuen ezagutu inor, kurtso errepikatu behar izan zuela, gimnasiaz gainditxagatik. Bueno, nik uste oraindikan eta are gehiago iazko arazoak kontuan izan da, iaz nahi zuten Eusko Jaurlaritzak nahi zuen 140 murriztu. Horrek esan nahi du, leno Josebak esan dakoaren hildotik formazioa badagola, gero eta hezkuntza eta hezitzaile hobeak irteten dira, baina gero gizartean ez du edo ez diogu ematen garrantzirik. Nik esango nuke... Zuen ustetan errepikatu behar zuen aurra hori? Ez badu gainditzen? Hori gizarteak esan barko duke. Zentzu batean, pensatu behar dena zer nolako balioa du jarduera motorrak gaur egun. Eta jarduera motorraren arabera jendeak lan hartzen du ez du lan hartzen. Du gabe esaten badiazu tipo aur hori, hori oso zaila esaten, baina aur bat langile bat izan behar da, obreroko justuzioko langile izan behar baina badu, mugimentua erabil beharko dugunero. Osea, horrek beharko du benetan trebetasun bat arlo horretan, ez bakarrik arlo teknikoan. Hori da, askotan guk udatzen ez duguna. Baina arlo hezkuntzak ez du lertzen, hori tipoa suspenditu daitekela horregatik. Nik gaur egun ez du lertzen, dagoen moduan. Eta arazoa ez da, hezkuntzaren arazoa ez da ebaluazioa, zentzu batean kalifikazioa. Hori debate falsoa da. Arazoa da zertarako balio du. Hori da benetan kakoa. Eta balio duen eginean bultzatu. Eta hori jendeak horrendikan ez du ulertu. Piniko du, piniko esenplu bat oso simplea. Esan dizuna dena. Zertarako balio du soin hezkuntza? Tipo bat, gaur egungo mutil neska batek etorkizunean bere gizarteak eskatuko dion behar motorrari aurre egiteko. Eta zentzu dira gaur eguneko behar motorrak. Langileenak ikusi ditugu. Baina eguneroko jende guztiak kotxeak jartzen ditu. Eta kotxeak kirol bat da arlo profesionalean, baina egunero egiten dugun zerbait motorra. Ikusazu zenbat jendea hiltzen den gaizki gidatzen duelako. Zentzu batean motorki ez delako gai erantzun egoki bat ematean momentu batean. Claro, horrek kriston poderioa duen zerbait da. Guk konstiente izan behar, nire biziko eskolak, irakasleak eta baita gizarteak ere, nola soinu hezkuntzak eman dezake gizarteari bere beharretako tresnak. Kompetenteak izateko. Hain modan dauen hori kompetentziaren historia. Bai, Eusko Jaurlaritza horretan dabil. Hori da, zertan jakin badu. Atzo egon nintzen horietako bilera batean. Nire semea joaten diren ikastolara. Eta esan ziguten ze neurtuko dute, jakin nahi duela Eusko Jaurlaritzak, Euskal Autonomia Erkidegoko aurrak, kompetenteak diren ala ez, hainbat ikasgaitan, baina esan ziguten. Izango dala, momentuz. Hizkuntzan, matematiketan, eta beste gauza bat, baina soin hezkuntzatzen agertzen. Ez, baina nik uste soin hezkuntzatik lantzen diren kompetentzia horiek, ez? Kompetentzia hizkuntzakoak, matematikakoak, berez lantzen dira. Nik esango nuke, baita ere kompetenteak izan beharko dilea arlo motorrean, ez? Inteligenteak. Orduan beste arlotan
ikusten edo, evaluazioari buruz bueltatuko naiz, zera, baina baita ere nik bilatuko nuke nire ikasleak bilatzea arazo baten aurrean jakitia irtenbideak bilatzen. Eta orduan nik horren arabera lotuko nituzke. Eta kompetentziak bakarrik motoreak bakarrik gurean ematen dira, ez? Eta ez beste arlotan. Eta guk baita ere lan ditzakegu beste kompetentzia horiek eta baita ere zeharlerroak, ez? Zeharlerroak pakearen hezkuntza, hezkidetza eta gurean benetan modu praktikoan ikusten dira. Ea errespetua diote elkarri eta bar. Irakasleak, kasu honetan zein hezkuntzako irakasleak gauza ezberdinak exigitu behar dizkio ikasleari segun eta sexua duen, segun eta neskala mutila den? Nik izango dizut lotu dut lehengoko galderarekin. Matematiketan kompetenteak izan behar dira, hizkuntzetan kompetenteak izan behar dira, pogazen pensata zergatik ipintzen ditugu matematika eta hizkuntza lehendabiziko frente gisa. Dirako hizkuntzak, matematika da hizkuntza bat, hizkuntza zientifikoa, baina hizkuntza. Batzuek ez dugu inoiz ulertu, baina egia da, hizkuntza bada. Inglesa batzuk ez darez, eta rusua ez darez, baina hizkuntza bada. Eta soin hizkuntza zer da? Hizkuntza bat. Eta hizkuntza motor bat. Zentzu batean, harremanetan ipintzen gaituen zerrekin, errealitate soziala eta errealitate fisikoa. Eta azkenean, berriz noa gidatzearen esenplura, errealitate fisikoa zer den, biduguneak, espazioan dagoen, izotza dago, euria dago, hori guzti errealitate fisikoa da, eta harreman sozialak zen batik ezkaretik dator, igotzen pasatuiko dit, ez dit pasako, bidegutze bat datea izten naiz, eta hartzen dut aukerak, Alfredo zuen bezala, inteligentziako gauz bat. Zentzu batean, gizarteak ulertu behar du, hizkuntzak diela gizartea egiten dutenak. Ez diela zentzu batean arlo jakintza enziklopedikoak, ez dutela inoiz berabiliko, baizik eta aukatera transferentzia bat bizitzarako. Bai pensamentu matematikoak, bai pensamentu linguistikoak, eta bai pensamentu motorrak. Eta arlo horretan ingo ditugu hiritarrak. Eta hori ne ustez da, benetan azpimarratu beharko genukena behin eta berriz. Arazoa ez dela ebaluazioa, baizik eta ze balioak ditugun soin hizkuntza bultzatzen dugunean. Beste modu batez galdetuko dizut, jokoak ala jolasak ezberdinak izan behar dira sexuaren arabera? Hiritar ezberdinak nahi ditugu, bai, ez ditugu nahi, ez, nik ustu gaur egunean galdera bera erantzuten dela. Hiritar emakumeak gidatu berruteko txeak, edutze behar ditugu etxean. Horren arabera beharko dituzte kompetentzia berdinak. Alfredo? Ez, hortan nik uste ni berberaren, ekintza berberaren aldeko naiz. Nik uste eta izaten da berbera ikastetxetan, galdetzen dut. Bai, berbera da. Hezkuntza mistoa da. Baina, kontuz... Denborak baten batek denborak eskatzen baldin baditu korrika egiteko orduan ere berdina da. Jartzen duen. Ez da berdina. Ez, baina nik diot, niaren ez ikaslearen ikuspuntua. Ikasleak badaki jarduera bakoitzaren esan naia. Eta leheno aipatu dugun ikerketa hortan, ben harritu egin ninduen nola mutil batzuk ez zutela sokasaltoan aritu nahi. Neskena zelako. Orduan, ikasleak balioa ematen dio egiten dionari, eta orduan horren arabera, nik esango nuke denetarik egin beharko dutela. Orduan, futbolari petoak, hor mutilak direnak, sokasaltoan aritu behar direla, nire ikuspuntutik, eta aldiz, neskak ere futbolean aritu. Ne ustez, ulertu behar dena, ikerle gisa, eta gero horrek gizartean zendoiak dituen, jarduerak, normalki printzipioz jarduera batek ez dauka generorik. Baina gizarteak ematen dio ohitura batzuk, adibidez, pelota, normalki gizonezkoa, jokoa gizonezkoa da, jolasa gizon eta emakumezkoa, normalki harrapak eta izkutaketa denok elkarrekin egiten dugun zerbait da, eta emakumezkoa badaukate arlo berezi bat. Adibidez, neskak aritzen dira eskupilotan?
prinsipioz, gaur egun, gero eta gehiago. Bai, gero eta gehiago. Baina tradizioa ikusten badugu, ez. Zentzu batean, horrek zer daukatzean. Gizarteak pentsatzen duela jarduera batzuk direla egokiak gizonezkoentzat eta beste batzuk emakumezkoentzat. Eta orduan errezago topatuko duzu jokoa gizonezkoentzat eta beste arlo batzuk ditu ginen jolasa jokoa, beste arlo bat emakumezko arloa, nun musika nagusiki salduta dago, soka saltoa, korroak, eta gaur egun aerobika, eta dantzak, hori normalki emakumezkoen arloan bultzatzen dugun gorputz hezkuntza izan du da tradizioan, eta gero ezkutaketa, gaur egun ere mendi irteilak eskiatzea, arlo guztiori, jolasaen arlo hori, gaur egungo gaurkotasuna adierazten du, eta zentzu batean dira gizon eta emakumeen arloan. Hori, zentzu batean, ezaten badiazu, eta gizarteak, eskolak zer egiten du? Eskolak, dezakeena. Zen, horren hori aurre egiteko, urteak behar dira, zentzu batean, defensako ministroa emakume bat izatea, ekartzen duen aldaketa berdina egin, aldatu behar da. Guk berdin, irakaslea horretaz konstiente izan behar da, eta hartzen dituen aukerak, hori dudigabe kontutan eduki behar du. Baina, izan duen bezala, pedagogiako idea batekin, ze gizarte moten nahi dut, ze harreman nahi dut gizon eta emakumeen artean. Eta zoin hezkuntzako irakasleek garrantzia dute irakasleen taldetan, esan nahi dut, demagun edozen ikastetxe, eta hitz egiten ari dira, ikasgela baten neska mutilen garapenari buruz. Matematikakoa esaten du berea, hizkuntzakoa esaten du berea, zoin hezkuntzakoak zeo zer galdetzen diote, ala ez. Zuzara zoin hezkuntzakoa, zuza esango dut. Hori, esango dut. Nik uste aldaketa handia izan dela. Horren dela, handia, oso handia. Horren dela... Irakasleen artean ere bai? Bai, klaustroetan ere. Nik uste horrein dela 15-20 urte, ezigita horraz izen benetan ezigitzaile fizikoak maten, eta hortan garai baten hasieran baztertuta zeuden. Nire garaian 10 ikasgaietatik azkenengo postuetan zeuden marrazkia, erlijioa eta musika eta gimnasia. Eta preteknologia edo, no? Hori marrazkia, preteknologia hori nazten zen, ez da? Hori aldatu da. Niarinez irakasleen papera zertzen, Eta orduan nik uste garai baten hor ez dut esango, baina baztertuta zeuden. Hor beren txokoan, gimnasioaren ondoan zegoen gela bat, eta han departamentua, eta sokoratuta. Gaur egun aldiz ez, hori aldatu egin da. Ezitzaile fizikoak, maizu maistrak, ezikita fizikoan, maizu maistrak hartu dute, baita ere, zuzendaritzako karguak. Ebaluazioan, ezikita fizikoko klase batean ikusten dena, ez da klase arrunt batean ikusten dena. Eta nik uste hori, eta tutore galdetzen digute, ez? Tutore galdetzen digute, gure arloan, nola egiten duen edo ze portaera duten, ze jarrera duten. Nik uste guk behar bada gehiegi esango nuke ez, baina nik ikusten dugu aurrak diren modukoak. Zergatik libreago daudelako, ez daude horma itxi batzuetan, eta orduan ikusten ditugu besteek behar bada edo irakasle arrunt batek ikusten ez duena, ez? Zenolako harremanak dauden, zenolako giroa taldean. Galtzen dakin ala ez? Bai, jarrerak ere, haien arteko jarrerak ere, baita. Baina nik batez ere hori harremanetan, ea talde barruan dagoen, integratuta, ez dagoen integratuta, eta orduan nik uste gero eta garrantzi gehiago hartzen ari. Hori nire garaian etxen eurtzen. Nire garaian zen, potroa, ze moduz, egin duzun, ze salto egin duzun, baina gizarremanak edo portaerak edo jarrerak edo... Alfredo adierazten duena da benetan aldaketa sakon bat.
eta aldaketa hori ulertu behar da, gizarteak zer nolako konzeptzioa dauka bere burutaz. Eta guk tradizio judeo-katolikoa, judeo-kristianoa da amagu gorputza eta animaen arteko banaketa bat. Zentzu batetan balorea duena animak, pentsamentuak du, eta gorputzak baztertzen den zerbait da. Gehien bat, osasungarria izan behar da, beste animaren balioak bultzatzeko. Hori, soin hizkuntzan ikusten da, eta irakaslearen bazterketa hortan datza. Zen beste guztiak badu asko indar gehiago gizartean gorputz usteldua baino, ustelgarri hori baino. Orduan zepadatzen da, egin behar dena da, aldatzen di joan jenean, zen gizarteak ulertzen nahi da, soin hizkuntzako ikaslea, zentzu batean, gorputza ez dela anima eta gizakia ez dela anima eta gorputza, baizik eta dena jokabide bat daukala, askoz integratuagoa den zerbait, eta horren arabera, kompetentziak hortik atatuzte, dagoelako integrazio bat, eta horrek ematen dugu guri beste posibilitate batzuk. Baita erakusteko zertarako bai dugun. Bueno, demagun zuen seme alaba bat, ikastetxea usten duenian, arratsaldeko ez dakiz ordutan, zeo zer egin nahi duela. Eta orduan, esaten du berak, ditula bi aukerak. Kirola, musika, eta ez dakiz hizkuntza. Zuek ez duzu aukeratuko, esango jasue, berak aukeratu behar du, eta utzi behar diogu, semeari, alabari aukeratzen zer egin nahi duen. Baina zuen ustetan zer egin behar zuen. Musika, kirol bat, ala hizkuntz bat. Oia, galdetzen badia zu, edo zu ze ingo zenuke? Edo ze emakumea maite duzun. Bakoitza maite du berea. Nik nerea, momentuz. Esango dizut, beste zerbait pasatzen. Baina hiru aukera ematen badizkizu? Bueno, nik oso importantea iruditu zait beti jarduera fisikoa egitea edo kirola egitea. Hori beti iruditu zait importantea, baina ere ikusi dut oso importantea musika eta hizkuntza. Baina aukeratu behar duzu bat. Nik ez nintzen aukeratu. Ez, baina zuk. Nik neuk egiteko gaur egun egingo banu, nik gaur egun kirola egiten dut. Ezen baina ez egiten dut nik, gaur egun kirola egiten dut. Alfredo? No, nik ere, plazerra hor daukadalako. Eta ez bakarrik kirol bat egitea, baita ere hori egitea eta lagunekin, eta gero, ez da taldeetan egiten den bezala. Esan nahi dizuet ere bai, galdera honekin, zuen ustetan, ikastetxea usten dutenian, ze behar duten gehiago. Ze arlo ez du ondo kubritzen ikastetxeak. Kirola, musika, ala hizkuntza. Asmatu duzuk, bete-betean eman duzu, arazoa da zer ez duen eskolak egiten. Eta arazoa ez da zer ingo dugun gero baizik, eta eskolak oiei aurre egin behar diola. Esan nahi dut niretzako badakit garrantzitsua dela ume batentzako, heldua denian eta urteak aurrera joan doazen aurrean eta garrantzitsua direla hiruak, hizkuntzak, musika eta kirola egitea. Baina ze utxune dauka gehiago, ume batek ikastetxetik ateratzen denian. Ez da hortan kirola egiten du, gimnasia soin eziketa ondo egiten du, hizkuntzetan ondo aritzen da sistema publikoa, la pribatua, esan nahi dut azken finean irakaskuntza sistema zertan dago? Hori saiatzen da neurtzen ez, eta horregatik daude Europa mailako inkestak eta zer dagoen azpian, hoien azpian, nik uste gela bakoitza, gela barruan gertatzen dena oso komplexua da. Parte hartzen duelako maisu edo maistrak. Bere egoera, ikasle bakoitzaren egoera, eguna, eguraldia, orduan oso zera komplexua da. Eta saiatzen gara neurtzen zenolako edukiak, horren azpian zer dagon, entrepresen nahia, zer dagon azpian, behar bada neurtu beharko beste modu baten,
hor ari da informatika gora eta bera, nik uste gaur egungo zera ikasleek edo gaur egungo aurrek gu baino trebetasun gehiago daukate hortan informatikan, ez? Orduan, ze neurtu beharko matematika berriro ari gara, zera gauza berberetaz, ez? Matematika eta hizkuntza hori neurtu beharko dugu? Bukatzeko, ikerketa honekin, ez dakit ikerketari buruz hitz egin dugun, uste dut ezer gutxi. Eta azkenean egin ditudan galdera, nahi nituen galderakin, egin ditut, ez dakit ondo labizki. Baina gaur egungo nire ustetan behintzat umeak gu baino gutxiago jolasten dute horrelako jolasetan, ez? Izkutatzera, ala lehen esaten genuen txorro-morro pikota joken, eta gehiago jolasten dute bideo jokoekin, eta nik ikusten ditut futbolean aritzen adibidez uda denian eta aukera daukatenean, txirringa zibiltzen ere, hitz egiten ari naiz gehien bat Barabako herrietan adibidez, ez? Oso leku aproposak jolasteko, herri txikia, trafiko gutxi eta bar. Baina gutxiago horrelako jokuetan eta gehiago bideo jokoekin. Bueno, pasatzen dena, hasieran esan dugun moduan, jokoak eta jolasak gizarteen ispilua dira. Eta gaurko gizartea gizarte informatiko bada, eta informatikoa da eta mediak igentarra duten inean, joko eta jolasak asmatzen dituzte, eta gizarteak horretan, aurrak horretan, trebetasun bat lortzen dute. Beharrezkoa ikusten dutelako etorkizunerako. Ez da ezer. Zagatik alde egiten dituen motorrak zen, gure gizartea zen askoz gorputza, askoz importantzia gehiago zaukan. Langile batek edo baserri batean, gure aitonen garaian adibidez, baserri batean norbaitek eskua galtzen badin bazun, balbarri bihurtzen zen, ezinezko zaukan eskontzea. Eta Game Boy ez genulako, agian Game Boyekin izan da, Bueno, Game Boya da gizartean ezaugarri bat, ez genukan ezaugarria ezagorako, eta hori dan ustez importantea kontatu berri garela, ez zer behar dugun. Horrek ekartzen ditu baita ere eurezi batzuk. Egia da, trebeago dira de informatikak, baina gero daukagu osasun arazoak, mugimendu ezaren arazoak. Bueno, gauza batzuk ere nik uste tonerako izan direla, ez? Gure garaian adibidez, nirean behintzat erabiltzen gituen karabinak. Eta gaur egun karabinak ez ditut ikusten. Nire herrian ere. Zure herrian ere, bai. Eta gero mirindatxo bat egin, eta morak hartuta, eta dana mirindatxo. Eta pensatzen nuen auzokidearen kanarioarekin. Baita, noiz benka, Orduan Eta tirabikiarekin, ez? Horretzen zara? Bai. Hor ikusten dena da, azkenean, bortizkeriaren evoluzio bat. Zentzu batean, gizartearen bortizkeria aldatzen doa, harremanak ez dira hainbortitzak, fisikoki ez dira hainbortitzak, jendea ez du burrukatzen hainbeste, fisikoki, simbolikoki behar bada bai, baina fisikoki ez. Naiz eta bullyingen kontua egon, konparazioik ez dago. Leheno, violentzia hori onartu egiten zela, eta gaur egun ez da onartzen. Hori da aldaketa, eta joko jolasek ere berdin, naiz pizkarroia, berdin adierazten dute goza, berdina txorromorroka zer da, violentzia, indartsu bat duen jolas bat. Baina atxegina da. Baina baita ere kontrola, ez? Kontrola, dudik gabe. Hor dugu arazo nagusi bat. Nahi dugu bortitzak ez izan, bortitzaren ondorioak ezagutu gabe. Eta ezagutu behar dira, kontrolatzen jakiteko. Eta soin hizkuntzako babea handia du. Kirolarekin esaten genuen gauza bera. Nahi dugu lehiakorrak izatia, baina bestalde batetik ez gaiegi, edo eta ez dakigu batzutan nun dagoen muga. Ezikita fizikoak nik uste hildo beretik doa, ezikita fizikoa. Zera babestu nahi dugu, aurra babestu nahi dugu. Eta hildo beretik, gure ikerketa hortan adierazten da, nola, zera ezikita fizikoan ez goazela naturara. Eta espazio aldetik bakarrik nahi dugu izan gure aurrak, guraso bezala, gure eskolako zuzendaritzan ere hor nahi dugu, zuzendaritzatik nahi dugu gure aurrak gimnasio barruan izan, istripurik ez izateko, ez dugu estibalitzera joan nahi, behar bada istripurik dagolako, eta galtzen dugu hori naturarekiko lotura. Eta plazak, ez goaz plazetara, ez goaz jardinetara. Plazak, baina hor dugu... izan ezik, utxik daude. Begira, nire semea hor Armentiako eskola batean doa, eta Armentiako baso ez du inoiz bikutzen. Eta hor duzu. Baina hori egia da ere, jaularitzak eta araudiak ez duela irakasleari erabat abesik ematen.
hor dago dena lotu egiten da, irakasleak ez du beren esku hartuko. Bai, maizu maestrak, lehenengoz hartu beharko dute gurasoen baimena, zuzendaritzaren baimena. Gero, ateratzeko biziletaz, udaltzaingoari deitu behar zaio, eta orduan oso zaila da, ere. Gauzak, gauza batzuetan gero eta zailagoak egiten ari gara. Jokoak eta jolasak, Alfredo López de Sosoagarekin eta Joseba Etxebesterekin. Biei eskerrik asko gurekin etortzeagatik, gurekin egoteagatik hobeto esan da. Eta dakizuen bezala gure irratsaioetan parte hartzera animatzen zaituztegu eta zuen proposamenak ongi etorriak izango dira. Beraz, zuen ekarpenak edo jorratu nahi dituzuen gaiak proposatzeko Eusko Ikaskuntzaren Gasteizko bulegoarekin harremanetan jar zaitezkete. Ondoko telefonoan, 945 23 15 52 2 3 1 5 5 2. Eskar mila, ondo izan, agur!